Etorkizunez beterika euskara oinarri, ematen diogu laguntza elkarri, aniztasuna arerazgarri. Gabon eta ongi etorri isa M50 hegaldira. Gaurkoan, hainbat helmuga izango ditugu. Historian zehar bidaiatuko dugu. Martxan jarri aurretik, utzi mugikorrak alde batera eta arreta zentzun segurtasun arau hauek. Guztiz debekatuta dago hegaldi honetan erretzea eta zigarro elektronikoen erabilera. Izan arduratsuak eta sortu dezagun keri gabeko gune seguru bat. Objektu pertsonalak utzi itzazue eserleku azpian. Utzi libre larrialdi irteerak eta pasilloak. Zuen segurtasunagatik eserita egotea gomendatzen dizuegu. Kontuan izan, hegaldi honek flash motako argiak erabiliko dituela. Hauek arazoren bat suposatuko balute, jakinarazi antolakuntzako kidei. Hegazkin honek bi irteera gune ditu. Hauek erabili beharko balira, jarraian azaldutako tokitik atera beharko zarete. A gunekoak alde horretatik. B gunekoak alde horretatik. C gunekoak alde horretatik. D gunekoak alde horretatik. Ebakuazio egoeran egongo bagina, mesedez, lasaitasunez eta poliki burutu ezazue. Inori laguntzen hasi aurretik, zuen buruaren segurtasuna ziurtatu. Une oro, megafoniako oharrei kasu egin.
Gabon danoi! Gabon! Ongi etorri Xabier Munibe ikastolin 50. urteurreneko festa handi hontan. Hainbeste oztopota gero azkeni lortu deuta egun hau zelebratzien. Gaur, 1970ko urtarriak 7 ingo deu salto. Ta azken 50 urte hauek gogora ekarriko txeu. 50 urtik 2020 urtin pasauzin arren, pandemisen tarteko 3 urte atzatu berri zen deu ekitaldi hau. Honek ez du iluzixuk kendu. Goi guelakin ogesokin hartu ospakizun hau. Ta azkenin, herritik sortu zen proiektu hau, herrixen eta herritarron artin zelebratzi lortu dugu. Ospakizun honen ingurun, antolauteko hainbat ekintzetan, 500 pertsona inguru parte hartu debe. Horrek asko adierazteu ikastolik herrixen gandauken eragine. Zene, gaurko egun hontaz aparte, hainbat ekitaldi sortu die. Argazki erakusketie, kontzertue, dantza eta kantu ugari. Hauei eskerrak emanez nahi dugu hasi. Baina gauzetxo bat, favorez, ez eta argazkik eta bideoik flashakin. Profesional batzu daude hau grabatzen da gero eduki hau eskuragarri eukiko deuta. Behin hau esan da, hasi da xela festie, txalo bero bat! Zorionak Xabier Munibe. Zorionak Xabier Munibe. Jende askok egindako lanari esker gaude gaur egon gauden lekuan. Ezin orain denak banan-bana izendatu. Denoi, bihotzez eskerrik asko. Urte batzuetan zehar, plaza hau izan zen ikastolako jolastokia. Gaur beraz, berriro jolastoki bihurtu eta ikastolaren historia ezagutuko dugu. Mila 1970ko urtarrilaren 7an, erregegunaren ostean, ireki zituen ateak Xabier Munibe ikastolak. Lehenago beste saiakera bat egin zen, udaletxeko goiko pisuan kokatu zen, baina bertan bera gelditu zen frankistek bereganatu zutenean. Herritik sortutako proiektu bat izan zen, 1976an hasi ziren bileratara joaten ideiak lantzeko. Gauez izan ohi ziren bilerak eta klandestinitate kutsukoak gainera. Gurasoek Elizari laguntza eskatu eta bere babesa sortu zen. Garai hartan, euskara eta euskal kultura zigortuta zeuden. Prekarioa zen egoera, ez zen eskola ofiziala. Gurasoek apostu oso handia egin zuten. 1970ko urtarrilaren 7 zen, asteazkena. Ikastolak lehenengoz kantzelean ireki zituen ateak. Goizeko 9:30 inguruan ziren. Mari Carmen Zubiaurre prest zegoen ikasleak jasotzeko. 4 ume etorri ziren. Arratsaldean jada 7. Martxoaren lehenengoan izaskun alberdia hasi zen. Pixkanaka kopurua igo eta igo joan zen. Hurrengo urte amaierarako 54 ziren. Hurrengo ikasturtean 103. Parrokiak kantzel zaharrean zegoen 36 metro karratuko kela bat utzi zuen.
Kantzeletik Artxamendira pasa zen kokalekua. Gremio desberdinetako gurasoak parte hartu zuten egokitzapenetan. Jende ugarik hartu zuen parte ikasturtea antolatzen. Pedagogia arloko irakasleak, ekonomia arloko ofizina eta banketxetan lan egiten zutenak, mantenimendu arloko aratzak eta bar, auzolanean egin zuten aurrera. Dirua biltzeko, ekimen asko eraman zituzten aurrera. Gabonetarako jostailu denda, taberna andramasetan, zozketak, papel eta kartoi bilketa, idi probak, kinielak, nahazmaz izeneko bigarren eskuko denda eta bestelakoak erabili zituzten. Taberna jarri zuten 2 urtean goiko estalkoaren parean egon zen. Beste urte bat plaza berrin. Gurasoek txandak egiten zituzten bertan zerbitzeko. Oilazko errea saltzen zuten besteak beste. Hasieran gurasoei ez zitzaien kuotarik orratzen. Baina aurrerago guraso bakoitzari 3.000 pesta eskatu zitzaizkien. 1998 eta 1999an Zarraizpe kooperatiba sortu zen. 1980 eta 1991 izan zen Xabier Munibe ikastolako gaur egungo eraikinaren inaugurazioa eta lehengo kurtsoa. Guraso eta irakasleek abalatuta finantziatu zen eraikina egitea. HH kurtsoek Artxamendi jarraitu zuten. Aurrerago, Elizak Artxamendi eraikina saldu egin zuten. Ondorioz, ikasturte batez jauzoran eman ziren HH-ko klaseak. 1981 eta 1982 ikasturtean Xabier Munibe HH-ko eraikin berria egin zen arte. Julen txiki izan zen Azkoitiko ikastolako euskal dantza taldea sortu eta dantzarik gaztei irakasten hasi zen. 1976 inguruan. Guraso elkarteak ere inplikazio handia zuen euskal dantza taldean. Makillak, arkoak, krokelak, beren tailerretatik ekartzen zituzten guraso desberdinek. Hainbat herritatik pasa ziren dantzari txiki egunean ikastolako kartela gainean zutela. Ikastolin jardune ez da sekule eraikineko 4 pareta artea mugau. Euskal kulturako ohiturak sustatzeko eta ospatzeko nahase eukideu. Santa Eskie, korrika, olentzero, bertzuk eta batetan borradi ere. Urte asko dira ikastolin taldi sortu enula, eta zamerrik ez da ozei luzixo eta horrekin ertetzen talde hontan.
Gorputz hezkuntza gurasoek ematen zuten hasieran. Gorputz heziketako irakasleak geroagoko gauza dira. Ikaskirol 1981 inguruan sortu zen, naiz eta ofizialki 1982an sortu. Enrique, Pedro, Peru, Miguel eta hainbat gehiago izan ziren lehengoak. Kirol ohiturak sustatzea naiz zituzten. Orduan, kirolak ez zuen indar handirik, eta Xabier Munibe ikastolaren eraikin berria eraiki zenean, batzordearekin hitz egin zuten eta eskolan kirola txertatzea proposatu zuten. Lehen monitoreak guraso voluntarioak ziren, orain ikasleak izan ohi diren moduan. Azkar handitu ziren taldeak. 10 ikasletik 70 pasa ziren, denbora gutxian, eta 20 monitore aritu ziren. Kirol desberdin asko lantzen zituzten. Saskibaloia, eskubaloia, pilota, atletismoa, futbola, pinpona, voleibola, eskalatzera eta mendira ere joaten ziren. Ikasle ez gain, iluntzeetan herritik helduak ere etortzen ziren kirola egitera. Ikaskirol krosa ere bertan sortu zen. Gaur egun ere indar handia duen egitasmoa. Antzerki eskolik aurten 30 urte bete ditu. Ta urrutire juteke hemen 3 generazio gaude. Geu ikasle modun hainbeste urte onda gero, irakasle modun aritzeko aukeri euki genuen, ta oso eskertute gaude horrekin. Enara adibidez, nere lehenengo ikasli zentzan. Alaxea bai, ta oin idoiak beti zateit ni zenitzela bere antzerkiko ikasle favoritie. Ta hemen dauken hau Olaia da, ta Olaia nere ikasli da, ta esan berrauket oso ikasle hona dela. Da askotxi bezalako herri baten antzerkisekiko lehenengo kontaktu eukitzeko aukeri mandigu ikastolik. Ta batez lagunartin disfrutatzeko ta une astezinek bizitzeko. Arrazoi daukezuen ara. Ikastoli esker zaletasun eta ekintze dizberdinetan murgiltzeko aukeri eukideu. Eta antzerki eskoli baino urte gexo ditun eskolire badao, bertso eskoli hain zuzene. Izeine 36 urte bete ditu aurten bertso eskoliek. Badie batzuk, Bertsu mundu ezagutu eta ikasteko aukeri eukidebe ikasle askok. Haupa gure bertsolasek. Thank you.
Ikastolik beti euki izendu izaera berritzaile bat. Eta oso ondo moldau izen da aro berreseta. Aipau diteuen eskolaz kanpoko ekintza hauez aparte, azkenengo urte hauetan beste hainbat eskaini diteu. Betire ikaslin nahi eta beharreta egokitute. Mekanografia, argazkilaritza, sormen tailerra, lehen ikusi deun panderun taldie, ipuin kontaketa, inglesa eta baita dantza modernue ere. Gaur, belaunaldi desberdinetako dantzasek juntaukoie festikin segitzeko. Aupa dantzatxek! Sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txiruriruran, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txiruriruran, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo de la sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo de la sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo. Sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo de la sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo de la sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo sagarraio de la sagarraio de la sagarraio de la yo de la yo de la sagarraio de
sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo Bueno, ekitaldi honi bukaeri mateko, eskerra nahi disko eman ekitaldi hau posible egin deben pertsona da nahi. Hortako, hau dana 8 ideia zorun eukizunetako bati hitz emango show. Txalo beroa Xabier Barkerontzat. Eskerrik asko. Ematezu neunek etzula jauer. Lehenik eta behin eskerrak eman da noi, ze gaurko ekitaldi hau sortu baldima genuen eskerrak emateko zan. Gaur egun aiaugean leku onta eta batiz bat denborie pasauta gero emateu oso erreza izen dela, baina honek atzetiken lan handixe ukidu. Azkenin 50 urte hauetan jende asko keindulako lana. Zentzu hortan, eskerrak eman nahi dizko, urte hauetan danetan ikastoliatik lan egin deben da nahi. Orduan, hoxe danantzat, gaur izen batzuk erten debe, beste batzuk ez, baina dan nahi, eskerrak eman nahi dizko. Orduan, txalo beroak. Eskerrak ematen zeiun edizio de bat parte hartzaiet da nahi. Hau eta za parte bat urte hontan zier beste ekitaldi danak antolatzen jardun deben da nahi. Dan nahi, eskerrik asko zeni oin amen naho, baina hauet danan, haude danatik aurpes ematen nahi naiz, bale? Eskerrik asko dan noi. Eta beste ipe, ekitaldixek bukaeri emango xo, eta azkenengo kantukin segiko dugu, bale? Gozau danok, eskerrik asko danoi. Txikitatikan eduki dezu, denoi laguntzeko grina, lanzailei ere irribar batez, hartzen diozu tamaina. Bertso hauekin gatoz eskertu, nahian zure alegina, zure ondoan egingarria, bihurtzen bai da ezina. Bertso hauekin
Bueno, Xabi, Xabier Munibe osatzen komunidade dozun izenin, eskerrak nahi dizkizugu eman hau sortzeatik, eta detailetxoa daukau zuretzat. Zorionak da txalo bero bat merezi dezuta. Ikastola magikoa, Xabier Munibe izenez ezaguna, herritik herriaren zategina. Etorkizunez beterik euskara oinarri,